Alberto Domingo, Rally Raid modalitateko motor gidari irundarra da. Azken aldean Europako txapelketan izan da Grezian, ekaina hasieran batez ere, eta uztailean ere, Teruelen izanen da nazio mailako txapelketa bat jokatzen. Horren inguruan solasteko eta noski, modalitate hain ezaguna ez den modalitate honen inguruan solasteko, bera, Alberto Domingo bera dugu gurekin. Kaixo, Alberto, zer moduz? Kaixo, egunon, homen grabemetxe gabiltza. Da, itzengo izuen neri buruz pixkatxo bat. Alberto Domingo naiz, piloto Rally Raideko pilotoa. Eta, duela 3-4 urte hasi nintzen modalitate honekin, ni berez arrauneko mundutik nator. Eta, karnetaren motu batean nun, da hasi nintzen honekin pixkatxo bat froak iten, da ikusi nun guztatu zitzaiala asko. Da pasua eman nun, da hasi ginen entrenatzen, da, ja pasua eman genuen 2022an lehenengo ralliakin izan zala Hellas Rally Raid, 2022an induna, da hor ja ikusi nun ja enfokatua neola ja kirolontan, pausua ematea aurrea, eta egia esan nahiko ondo junda orain arte. Aipatu duzu, arraun mundutik heldu zarela, uretatik lurrera pasatze hori nola izan zen? Azkenean, bi kirol desberdin dira, eta aipatu duzu, egokitu zarela eta gustuko duzula, baina, hasiera batean entrenatzeko moduak, eta, desberdina izan entzela pesatzen dut. Bai, egia esan, adibidez, arrauneko munduko ez dakit nola esan, esportzu hoi egiten dana entrenatzen, disiplina, kidetasuna, hoi barne gelditu zaidala. Ibili nintzen 12 urte, 13 urte, ibili nintzen Donostia Arraun klubian. Da, horrek asko irakatsi nau, karrera hauetan edo kirol honetan aplikatzen dutena. Entrenamenduak, esfortzua jakitea nola garen, nola naizen ni barrutikan, da bat ezagutzia jakiteko gero karreretan nola gestionatu. Arraun mundua, aipatu zuen bezala, taldekako kirol mundua da, ez? Eta, ralliena agian bakarka edo bakarragoa dela pensa dezakegu, baina azkenean besatzen dut lan talde bat zen barrenean ere zaudela, edo, ondoan dituzula bertze pertsonak, ez? Eta horrek ere lagunduko dizula, eta, azkenean taldekako kirol bat ezagutzea bertatik bertara ere lagunduko dizu orain. Bai, ralliak adibidez, dia kirol bat, non individuala da kadana espeziala, azkenen da, guru kirolontan bizitzakin jolasten geha, asko. Da, bai dala kirol bat individuala, baina gero gure pilotoen artean, azkenean dazkagun harremanak oso fuerteak eta sendoak dira, non piloto bati zer gertatzen baliman zaio, ez dakago dudarikan gure karrera alde batera uzteko, da zer grabea izan balima da laguntzeko, da karrera alde batera utzi, zaitikan gu badakigu guretzako importantena dela bizitza. Da basamortuan zer gertatzen balima zaizu adibidez, ezin dezu pertsona bat han utzi bakarrikan o jakin gabe zer gertatu zaion. Orduan beti gelditu iten geha, galdetzen dugu ondo zaude, berak esaten bali maizu baietz, segitzen duzu, esaten bali maizu ezetz edo ikusten bali maizu ez dala mugitzen, beti gelditu inbartzea. Laguntzeko, da jakiteko beste pertsona hoi ondo dagoela eta laguntzeko beste pertsonari. Lehiakortasuna pesatzen dute importantea dela, baina aipatu duzu bezala, kiroltasuna ere ez, eta agian hori da ez, kirol honen, garrantzizko edo, punturik garrantzitsuena ere. Bai, da nik hitzein detena adibidez beste piloto batzuekin etortzen dianak beste modalitatetatik, adibidez motocrossa, enduroa, hauek esaten ziaten, dagoen giroa espeziala dala rallietan, zeren motocrossean adibidez beste piloto bat zer gertatzen bali mazaio, konpitira hori, oso gogorra da jendea pasa iteu beste batikan. Baina pilotoek etortzian agoi motocrossek egitekan esatute, barkatu ditzen gatika, baina flipatzen dutela, ze harreman fuerteak dazkagun gureen artean, non piloton bati zer gertatzen bali zaion, dana uste dute lagundu iteko.
Aipatu duzu, aipatu dituzu, ez? Motorrean edo badauden bertze modalitate batzuk, zuk hasieran aipatu bezala rally raid modalitatea praktikatzen duzu. Kontatuko dugu pixka bat, nola den edo gutxi gora bera, orokorrean, ez, jendeak jakiteko zer egiten duzuen, nola diran txapelketak, lehiaketak? Bai, batik bat, gu juten geha moto batekin, enduroko moto batekin izan daiteke, no zu motoa presatzen dezun, jartzi duzu deposito bat pixkat handizio, suspensioak pixkat aldatu ite dituzu, da gero espeziala daukana da, guk dara malagula aparato batzuk, diala porta roadbook bat da hau, gero esplikatuko izuet zer den roadbook bat, eta dazkagu bit trip dianak distantziak, konta kilometros bat bezalakoa, eta horrekin guk mendian edo basamortuan ez dakagu ezer markatua, ez dago zirkuitorikan. Baizik eta zu segitu behar dituzu roadbookak ematen dizun irizpideak, eta horrekin denbora gutxien itenduna galdu gabe eta waypoint guztiak hartzen, waypointak dira organizazioan markatze ditun lekuk, non ez balimazea pasatzen hortikan, horredaka denbora penalizazio bat. Da, esplikatzeko adibidez, hemen ekarri roadbook bat, normalean dakaugola, gu hau sartzen dugu kaxa batean, zein kaxa hau dauka motor bat, da guk mando batekin juten geha rolloa mugitzen, eta kilometroaren arabera jakin bar dugu interpretatzen organizazioa jartzen dizkigun marrazkiak. Gero, dago lexiko bat ikasi bar deguna, da lexiko hori abisatzen digu ea dauden si hai piedras, ez dakit, zuloak dauden bidian, abisatzen digu ze arrisku dazkagun, etxe bat dagoen, referentzia jakiteko, da jakiteko nondik antzen behar garen. Aipatu dugu ez, agian bertze batzuk pentsa dezakete motoan edo horrelako realietan ez, azkarren doanak asko duela, eta baino, bertze gauza batzuk ere garrantzitsuak dira orientazioa bezala, ez? Esatzen dut hori ere landu beharko duzuela. Bai, hemen landu behar dezu pilotajea motuan, fisikoa baita ere, ikasi ondo nola navegatu, hau interpretatzen, gero adaptatu behar dezu zure irakurtzeko habilidadea zu motoaren velozidadeakin. Gutxi gora bera ulertzen zaidan. Zintzea jun oso azkar, zaitikan azkarren junten balimazea azkar, dakazun problema da, galdu zaitezkela ezin dezulako hau irakurri da gurutzeak pasaite dituzu. Da ez dago ezer markatua. Orduan, zure irakurtzeko nivela izan bar da, pilotajaren nivelearen gutxi gora bera hor balantzan egon bar da. Gero, psikologikoki baita ere, psikologia oso importantea da burutikan oso fuerte egon barzea, zaitikan azkenen eukitza dituzu momentun batzuk non galdu iten zean, da jakin nola atera galera hortikan, bueltatu atzera, ikusi zer indezun gaizki, da gelditu iten zanean, erlojuak iteuna da, kriston azkar dihua, da hor denboa izea galtzen. Orduan, momentu horietan, izan batzea azkarra, hoi soluzionatzeko, da aurrera segitzeko. Aipatu dituzu, kontu haunitz edo arlo haunitz eduki behar direla kontuan ez, horrelako lehiaketetan, karreretan. Nola lantzen da hori guztian, nola da, agian zure eguneroko bat edo entrenamendu saio bat? Edo, pensatu dut entrenamendu saio desberdinak ere izanen dituzula ez, baina nola lantzen da guzti hori gero lehiaketetan parte hartzeko? Adibidez, nik alde batetikan entrenatzez fisikoa, gimnasioan, korrikaiten, bizikletakin, beste alde egiten detena da motoarekin teknika egin, normalean juten naiz zirkuitota, motocrosseko zirkuitotara, edo, zirkuito ezberdineta. Saiatzen naiz lantzen terreno ezberdinetan dauden zirkuitoetan, zaitikan aurkituta ditzazkezu karreretan terreno ezberdinak. Gero beste alde, baita ere, hau entrenatu inbar da. Ni normalean juten naiz Monegrosera, badakat lagun bat
zein da niretzako pilotorikan hoberena historian egon dana, bakarrikan bere trajektoriagatikan, da hau da Joan Pedrero, 16 Dakarrin ditu, nik ikusteetena bere baloreak eta bere lan egiteko modua, ni saiatzen naizena da, ikusten detena berak nola egiten duen, ni saiatzen naiz bere erabiltzea, zaitikan eukitzen dituen emaitzak, hor daude, da oain eukiko ditu 45, 46 urte, da oain dikan segitzen du topean. Da, hoi dian ere entrenamenduko, oiten detena entrenatzeko. Ederki. Aipatu behar dugu ere, ez zuetzara profesionala, amaterra zara, eta pensatzen dut, soilik hori ez dela zure bizitzeko modua, eta hori ere ez, orekatu beharko dela, ez? Nola egiten duzu, ez? Azkenean, lehiaketetara joateko eta esaten du zure poltsikotik, ez? Ateratzen duzula dirua, eta, azkenean nola orekatzen da hori? Hoi adibidez, orain arte, ibilizan naiz, nire aurreztu eden diruarekin hau dana aurrera ematen, zaitik nire filosofia da, lehenengo inbarduna postua bakoitzan gatikan, ni kasu honetan ni naiz, eta ni proiektu honetan hasi nintzanean, ni esan nuna, hau nahi dut. Badaki diru aurreztua dakadala, honekin saiatuko naiz aldeten karreren gehienak egin eta aurrera eraman proiektuak. Bai orain proiektua aurrera dijua, gehiago haunditzen hain da, proiektua. Da, oain bai pausu bat gehiago eman behar dugu. Pausua eman dugu karrera kalitate gehiago dakatenak, eta nivela gora dijua, eta horretarako orain baita ere behar dut laguntzen bat sponsorren aldetikan, oain hasin behar naiz mugitzen, zaitikan jaurrengo proiektua izango da pixkat ondiezio, da Afrika ekorreiz karrera egin nahi dut, da horretara jako ja bai diru laguntzak behar dituala, zaitikan orain arte, Europako txapelketa, Espainiako txapelketa iteko, gutxi gora bera moldatzen nintzen nire diruakin, nire furgonetakin, da Joan Pedreroren laguntzakin baita ere, eta orain jan, baita ere beste laguntzaile bat, dela Jon zure moto tailerra, behaiek laguntzen ziate piezekin, da beste gauz batzukin, da orain ja emango duen kalitatezko pauso hau egiteko, bai beharko detela mugitu pixka bat, diru laguntzak lortzeko. Ederki. Txapelketetara pasatuko gara, hasieran erran bezala, ekaina hasieran Europako txapelketa jokatu zenuen, kodatu pixka bat, nola zen Europako txapelketa hori, zein bat etapa zituen, eta horre, eta, nola joan zen zura aldetik? Bai, aurteneko Europako txapelketa dia 4 karrera osatze dute. Lehenengo karrera izan zen Galizia, Galiziako karrera zian 7 etapa, non genituen gutxi gora bera konometratuak izan zian 1.300, 1.400 kilometroko karrera, da hor emaitzak onak atera ziren. Europako txapelketan nire kategorian M3 dala 450 zentimetro kubiko motoekin, 3. postua lortu nuen, Europako txapelketan, eta, bigarren karrera Europako txapelketan izan zen Hellas Rallya, eta oso ondoni joan, 6. etapa arte, da zoritzarrez, ez naiz gogoratzen, aksidentia aukinun, kaskua apurtu nun, hor dakat 4 orduko amnesia bat, da ez naiz ezertaz gogoratzen. 3. postu hori galdu indet, zaitika nola ez nun etapa hori bukatu, ez da 7. erez, hor kendu ez, galdu inditu puntu horiek, da hurrengo karrera da Rumanian abuztuan, baina ezin izango naiz jun presupuestoaren alde, da oporrak ezin ditu dalako hartu lanen, eta 4. karrera izango da Portugalen, abenduan, horreta bai jo naitekela, nola dakagun gertuago Portugal, saiatuko naiz juten, ja dakat da gutxi gora bera gauzak ja pixka zuzenduak, eta gero beste alde baitaren hau egiten Espainiako txapelketa. Espainiako txapelketa lehenengo karrera izan zen baita ere Galizia, Galiziako karrera izan zen Espainiako txapelketa eta Europako txapelketa batuak. Gero hurrengoa izan zen Baja Extremadura, euki genula maiatzan,
eta orain dakagu uztailean, hirugarren Espainiako txapelketakoa, dala Baja Aragon, Teruelen, hoi da Espainiako bajarikan ospetsuena. Da, urrengoa izango da Kuenkan urrian, eta ja horrekin ja momentuz boltsikoak ez dugu gehiagorako ematen, hasi que saiatuko gea lantzen urrengo proiektua izango dela 2026ako Afrikako reizkarrera egiten. Ederki. Ze emaitza aldetik edo, ze helburu izan dituzu, aipatu dituzu urrengo hitzordu horietan? Saiatuko gea, saiatuko naiz, kasu honetan, egiten aldeten posturiko berena. Ez dakit nolaterako den, zeren neren nivela eta nere maila karreraz karrera ikuste gora dijoala, ez dakat ideia dirikan, ez da helbururikan, bakarrikan adetena egin da alik eta hoberena, nere nivelakin, segurtasunakin, eta hori ondo lantzen bali madugu emaitza honak etortzen dira bakarrikan. Adibidez, Greziako karreran ikusi nun, guztira ginean 289 parte daide, eta lehenengo 5 etapa horietan ikusten nun, negola lehenengo 30 barruan, da ikusten nun, etapaz, goran joala, eta hori, nik uste hori lantzen bali madegula, karreraz karrera, saiatuko gea hobetzen, segitu entrenatzen, da emaitzak etorriko ja bakarrikan. Aipatu duzu, Grezian istripua izan zenuela, eta hasieran ere aipatu dugu ez, azkenean motorgidari bezala, edo horrelako kiroletan, zure bizitza ere pixkat jokoan dagoela, edo, azkenean edozein istripuk ez, istripu larria izaten aldela, eta zuen gorputzaren kontra ez, zoaztela, noski beti ere segurtasun neurriak hartuta, baina, nola eramaten da hori, edo nola saiatzen altzara ez alik eta postu hoberena egiten, baina zure bizitza arriskoan jarri gabe. Saiatzen geha kontu zibiltzen, da azkenean azkargoaz, da ikusten dugu, ez dakit nola esantzaitik da, gauza bat, zein ezin dan esplikatu. Dia sentsazioak eta, ni bai nire partetikan adibidez, kontzientziatu bana horrekin, eta nire trajean adibidez, eramaten dut Gipuzkoako odole mailen logoa, beraiekin bultzada bat emateko, da ni emaia naiz, odole emaia, da plasma emaia, da nik uste hori importantea dara guretzako zaitik. Ni espero dut inoiz ez erabiltzea odol hori, baina bai ematea behar duten jendeantzako. Azkenean kirola oso arriskutsua da nik uste importantea da, aldeguna ematia importantia da. Da horregatik eramateiet behaiei trajean nerekin, zaitik netzako gauza importantia da. Ederki. Bukatzen hasteko edo, aipatu duzu epe motzera dituzun helburuak edo dituzun hitzorduak, dagoeneko finkatuak edo iaia finkatuak dituzunak, epe ertain edo luzera, aipatu duzu ere proiektu bat duzula eskuartean ez, lantzen ari zaretena, ezakit bertzerik ere baduzun edo, epe motze luzera, ze helburu jarriko dizkiozun zure buruari, edo zer izanen duzuen begibistan, kirol hontan handitzen joateko. Handitzeteko. Epe motzean da, momentuz, temporada hau, esan dudana. Gero denboraldi hau bukatzeakoan, datorren urteako, oraindikan, bakarrikan ez seguru, baina bai nahiko nukena egin da, esan detena Afrikaeko reiz, da, 2000 hori egiten da, urterriaren 2026ako izango litzatek. 2025ean ikusiko dugu nola antolatzen duten denboraldia, sponsorra kateatzen balima dira eta laguntza horiek balima dazkat, ikusiko nuke ze karrera ingo genituzke, baina baike topean dakadan karrera hoi da Afrika ekorreiz egitea. Ja hortikan aurrera ikusiko genuke ze gehiago egin daiteken, da ditugun baliabidekin zertan segitu dezakegun. Momentuz adibidez, motoan gustora nabil, gogo handia dakat, da ilusioa, baina normalian jendeak
batzutan egiten dula saltoa kotxetara, da golako gauzetara, baina nik uste dor dia presupuestuak kriston gora iteutela da hori ja imposiblea da. Baina ni motoarekin segitzea gustatuko litzaidake, da jun ikusten, azkenen badaude momentu batzuk non saiatzen balimazean dana programatzen, gauzak azkenean ez diatatzen da batzutan, hobe da disfrutatzea bidiaz, da derrepente juten zea ikusten nola, ateratzen dian karrera bat, beste bat, da diru laguntzak etortzen dira, da, nik espero dut, ea enpresen bat edo instituzion bat nahi duen erekin motoan igo, da karrera llegatzeko, da laku rosanko meta hortara pasaitia, da juntu elkarrekin jutia ara. Eta orain bai bukatzeko, ametsen bat duzu horrela begibistan edo aipatu duzun bezala bideaz gozatzea bertzerik ez? Da, bidia disfrutatzia, eta bai itia hoi esan detena, Dakarreko helmugara llegatzia, da eukitzea sensazio, esatea lortu dut, da beste urrengo batian egin albalimadet, segituko nitzateke aldeten aldiz gehienak egiten. Bai. Ederkin, mila esker Alberto gurekin izateagatik, hau dena kontatzeagatik, eta zuri zorte hon, eta bideaz gozatzen segi dezazula. Eskerrik asko, da eskerrik asko zueit.